21 de abril. ¿Es el cumpleaños de alguien el 21 de abril? Será, ¿no? Sí, será. Piernales, Pedrenal. Para da, les. Beti gertatzen zait, beraz, teiti basue, Imanol. Aurrera, Imanol. Beti aurrera. Gabon eta ongi etorriak baita ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako euskal hauteskundeetara. Emakume hautagaiak eserlekua lortzera ere iritsiko ez diren hauteskunde hauetara. Jokoa hasi da, kanpaina ate joka, akaso kokoteraino ere egon gaitezke kanpaina giro hauetaz dira, edo nola ere proposamenen garaia da, eta horren araberako ordezkaritzaren hautaketa, gobernu osaketa, argi, Gasteizko Ganberaren osaketak eta berritze horrek garrantzi handia izango duelako. Besteak beste, geure lerro estrategiko nagusietan, etxe bizitzan, osakidetzan, erabakitze eskubidean, ganbera feministagoa egitean. Badakizue zer behar duen Euskadik? Punto. Sik. Cierro comillas. Ulertu nahi duenak, nahikoa du. Eta kitxo! Eta baloia zaretara. Hor dago diferentzia Hori handia. zaten eginan. Eta ikusteke bai, Bielsaren Uruguairen aurka zen olako emaitza lortuko ote duen euskal selekzioak, ofizialtasuna, badakizue zein lurraldetako selekzioa da, guk geuk ere ez dakigu ondo, baina jakina da, gaurko berria delako, martxoaren 24ean jokatuko dela katedralean, nola ez, Samamesen, askok atletik euskal selekzioa dela uste badute ere. Tira, selekzioak alde batetik zein bestetik ikusten duzuen lerroburuak badirela, eta gaurko edizio digitaletako protagonista. Horri buruz, izango dugu gehiago jakiteko aukera, baina goazen, ze argi, aintzat hartzekoa da, akaso hori ere ahaztu egiten zaigu batzutan, Errusia kirol lehiaketa gehienetatik kanpo utzia dela, baita Eurovision kalitatezko musikaren jaialdi horretatik ere, aldiz, Israel, Europarra izan ez bada ere, jokaleku guztietan agertzen zaigu, gauza da, batez ere irlandesak, oso kaskagor daudela, Alemaniarrek akaso gehiago ikasi beharko lukete. 17 urte zazpiko neskek azenolako erakustale eman duten Israelgo ere serkia, eta urak, noski baietz, arro, bizkarra eman da. Ba, ikusten duzue, ez da girorik eta Israelek geroz eta ezerosotasun gehiago aurkituko ote ditu. Tira, Palestinaz ez hitz egiteari guzteko eskatzen digute, askotan, tira, bide horretan hitz egingo dizuegu Palestinaz gehiago ere, baina momentuz, goazen, bestelako kirol norgehiagoka garrantzitsua du, realak bihar izango da hori, eta herrialde katalanetako, Balear uharteetako Mallorca izango du aurkari, partida garrantzitsua, gehiago jakin nahi zen ezkero kirol saioetara jo ezazue, baina guri hausia gustatu zaigu izan ere, reala anuetan ez da bakarrik izango, jarraitzaile eta bultzada txuri urdina bertan izango da, baina baita eibartar hainbat ere. Kaixo dan hori, hemen gauz Xabi eta Aitor. Kaixo. Ikusten duzu Xabi eta Aitor, Eibarren ensaio lokalean zutagar aski ezagunak, izan ere, JK asteartean irabazi arte. Kaixo dan hori, hemen gauz Xabi eta Aitor. Kaixo. Gure lokalian, zutagarren lokalian, jakizue asteartean gu egongo garala Reala animatzen, futbol zelaian, eta espero dugu zuek gu animatzia. JK irabazi arte. Asteartera arte.
Borrokan gelditu. Tira, aski ezagunak diren ereserki hauek, akaso hamarkada batzuk atzera eginda, azenolako jaiotze basatia izan zuten duela ia 100 urte, ez dira 100 izan, baina argi demorak ez duela barkatzen, ez dugu txiste txar gehiagorik egingo, baina pozarren gaude, asteburu honetan Realeko partidatari hortara heldu aurretik Sutagarrekoak Durangon izan direlako, Landakon izan dira 40 minutu rock elkartasun jaialdian eta ikusi besterik ez, Palestinarekin elkartasunez aritu dira. Baina atentzioa ditu digu, belaunaldi berriek ere lekuko hartzeko gogoa dutela, grina dutela, ikusi besterik ez lehenengo esi horretako adin bataz besteko esandakoa Sutagar baita Landakon ere. Hemen? Zein ote da mugaren ondorengo muga? Negu Hurbilak honezkero estreinua, Euskal Hiriburu hainbatetan, baita beste areto batzuetan ere. Aizue, izan ere Euskal Gatazkari buruzko errelatuak, gero eta ekoizpen anitzagoak baditu, eta horren lekuko da, errefuxiatuen edo da mugaren gaineko errelatuaren filmea. Tira, edonola ere, honi buruz gehiago jakiteko, joko dugu Maider Galardiren gana, baina itxaron pixka bat, ze Negu Hurbilaken teaser hau aurreratu dizuegu, baina goazen ikustera, making of hori nolakoa den? Mil records encesos cremen molt dins meu i allà us trobo a tots, tots em saludeu. A la plaça és estiu, Palàs i Fronton, donant-li possant, que m'agrada molt. A l'estal ple i criticarem els nous pentinats. Ni un somarrel només no moren mai. Som persones molt diferents, vivim a diferents llocs, diferents llengües, diferents edats, però a la que me'ls torno a trobar, tant jo com ells, sabem que hi ha alguns uneix, que és el que hem viscut. Maider Galardi alfombrak gorrian ere ikusi dugulako, Negu Hurbilaken aitzakia eder honi esker. Maider Galardi, Gabon, hasteko eta behin, zuzenan galdetuko dizugu, estreinuan izan zara, ez dakit, zenolako errelatoaren ekarpen bat aletxo berriak ikusten ditugu, eta deigarri egin zaigu gainera zuk sare sozialetan aipatu duzuna, ezta? Estreinura bidean, Aldezarreko kaleetan topo egin gainera La Infiltrada filmearen ekoizpen eta grabaketa lanekin. Bada halako mugimendu bat, ezta? Ez dakit, pilpilan dagoela esan genezake, baina ikuspuntu anitz horiek, akaso, orekatuago. Diru aldetik badakigu ez dela inoiz izaten horrela, baina orekatuago, akaso. Bai, ez dakit orekatuago edo ja gu ere zen ari gehan egiten fikzioa Euskal Gatazka aitzakia hartuta, ze kasu honetan Negu Hurbilak nahi baldin bada testu ingurua bada Euskal Gatazka da, ariero alea badala, ieslari batek ezin duela muga pasa, baina aurrekoan Xalba Ramirez gidoian aritu den lagunak esaten zuen zerbait oso interesgarria zela, eta hain partikularra dan historia bat oso universala dela aldi berean, ez? Eta mugan harrapatuta gaur egun jende asko geratzen dela, eta hori bera badakigula guk hemen bertatik bertara dukagun kasuan. Beraz, hemen egia da pelikula erabatera ulertzen dela, eta egia da ulertzen dela ez dakit kontraposizioan, baina bai behintzat
nahi baldin bada gatazka oste bezala ditu aro hontan, gero eta gehiago areagotzen ari diren euskal gatazkari buruzko pelikuletan, beste ikuspegi bat eskaintzen, ez bakarrik proposamenari dagokionez, ez bakarrik edukiari dagokionez, baita ere zein dan historia ardazten duen pertsonaia. Eta kasu honetan ieslari bada, eta horrela fikzioan ez dugu gaur-gaurko zedora, fikzio garaikidea nahi baldin bada, ez dugu hain presente eduki orain arte. Orduan doigarria izan zen La Infiltrada bezalako pelikula bat bidean topatzea Negur Bilaken estrenoa iristen ari nintzela. Maider, hor, galdera bat ere badugu, ez dakitala uste duzun, baina ikusita ekoizpenak biderkatzen ari direla, egin batean, esan genezake, Jon Eraspiurre protagonista du, baina hainbat lagunen arteko lana da, obra da, Negu Hurbilak. Baditugu beste adibide batzuk, Karpeta Urdinak, badira ekoizpen gehiago eta badatozenak, honezkero ekoizpen lanetan ari diren filme gehiago ere badatoz, gatazkari zuzenan lotuta. Esan genezake, belaunaldi bat badatorrela, post-gatazka aipatzen zenuen, baina post-gatazkan bizi den belaunaldi bat irakurketa, errelato eta historiaren kapitulu batzuk, nolabait zinemara dakartzanak? Bai, Josu Martinez ere bada tartean gatazkari buruz lanak egin dituna, Landergarro, Arantzasanek ere 1918 gau dokumentala egin zuen, eta beraz, bai, bada bat, belaunaldi ezakite, 80ko hamarkadatik ona hasi dena, ez da gatazkaren bizi agian negu kolektiboaren diferentziaz, ez, hauek gazteagoa dira, eta gainera berezitasun batekin, batzuk Euskal Herritan ja beste batzuk katalanak horre lehen entzuten genuna Adrei Roka zuzendarietako bat da, eta nik ere katalana da, eta negu kolektiboa hor badauden bat. Hala ere, ezakite, honi buruz berria gogoratzen naiz pieza bat egin zula, eta nau ziur nork esan zuen, baina egia da, ze fuertea da oraindik Euskal Herrian toki batetik behintzat dokumentalak egiten segitu zatea, egi bat ez dalako oraindik argitara eman, eta egi horiek ziurtatu behar direlako nolabait, egi behar direlako, eta horretu behar dugulako demostratzen gauza batzuk, beste batzuk fikzioa egitea permititzen dioten bitartean bere buruari, ez? Eta kasu honetan, Negu Hurbilak ez da dokumentala, naiz eta dokumentazio lan handia egin den, fikziozko historia bada, eta uste hor badago lato bat, ez? Gaztetxoak, lehen aipatzen zenun belaunaldi hori, tematu da edo ausartu da dokumentalak egiten, eta gazte hauek ausartu dira fikzioa ere egiten, ez? Orduan hor badago beste urrats bat. Alaxe, aktualitate kontuen baitan, baita fikzioa ere, gehiago behar dela, hainbatetan entzun izan diogu, baita pantailak euskarazi ere, abaniko horretan, euskal industria hori sustatze aldera, ale berri bat esan da bezala Negu Hurbilak, etzazue galdu. Maider, zure baimenarekin bestelako fikzio bati, bakizu hemen bideo bihurri edo manipulatuei zenolako grina diegun, maitasun handiz, Urkullu 007. Bai. ¿El cambio de candidato supondrá un adelanto de elecciones? Hauteskundeak aurreratuko lehendakari? Ez daukat hori buruan. Ez pentsa nire egunerokotasunari eutsi nahi diot, eta oraindik badaukagu asko egiteke, eta ez daukat ez da hauteskundeak noiz izan daitezkenaren datarik hartua. Izan ere behin kokapen hau egin da, apirilaren 21, orain segidan zoriondu ere inbarko dugu. Maidertze, apostua irabazi zuen, irabazi du orain egun gutxi gainera, apirilaren 21, eta zetatatan honezkero jakinarazi gainera. Badakizu beraz, Urkulluk lekukoa pasa nahi dio, jakina dugun bati, baina argi, hautagaitza indartsuen artean besteak beste, Otxandianok aurrenekoz, Eusko Alderdi Jeltzalekoa ez den hautagaiari, gizarte onespen begikotasun horretan, irabazi egin dio, argi. 21 de abril. ¿Es el cumpleaños de alguien el 21 de abril? Será, ¿no? Sí, será. Piernales, Pedrenal. Para da, les. Beti gertatzen zait, beraz, deitu bazue, Imanol. Aurrera, Imanol. Beti aurrera.
Maider Galardi, zorionak bestakit, tragoren batera gonbidatuko zaitugu, aprilaren 21. Lehen atarikoan aipatzen genuen, baduela puntu historikoa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako euskal hauteskunden auziak, besteak beste, emakume hautagaiak eserlekua ez lortzeko bidean dituen hauteskunde aro batean gaudelako, norke pentsatuko zuken 2024an, garai edo alako kontuei buruz hariko ginenik, baina dira, Ezker Konfederalak egin du bakarrik apostu, ez dira, dos jarriko euren artean, eta Galiziako bidean, marka guztiak hausteko prest, hautagai gehiago, eserlekuak, baino, hau nola irakurriko dugu, nola jarretuko dugu kontu guztia, Maider? Nik usteet, badaola asunto bat, eta da, Sumar sortu zen, irakurketa asko egin daitezke, Sumarri buruz nahi baldin bada, badakite orain dela gutxi El Salton adibidez, atera dela Lander Martinezen ibilbideari buruz, azken urteko, nolako norabidea hartu duenez, eta ez Lander Martinezengan personalizatua, baina nolabait azpitik egindako, nahi baldin bada, Sumarren itokinetako mugimenduak zen izan dien. Edo nola ere, horretan sartu gabe, egia da, Sumarrek apustu bat egin zula estatu mailan, eta komunitate autonomikoetako lehenbizitako bueltak izango dira Galizikoak eta Euskal Autonomia Erkidegokoak izango dira. Eta oso apustu ausarta edo arriskatu egin du Madrilen Ezker Konfederalak izan duen haustura eta gero, erabakiz hain denbora azkarrean, esan orain dela urte bete justu ezagutzen hasi ginen Sumar, Madrilen izandako zeak eta gero, emaitzak eta gero segituan bai Galizian eta bai Euskal Autonomia Erkidegoan zeinetan hainbesteko nortasun propioa duten hauteskunde hauek, ezin dira klabe estataletan ulertu, edo ez behintzat klabe estataletan, eta erabakitzen dute marka estatal hori bermoldatu gabe edo tokira egokitu gabe bidaltzea komunitate autonomiko horietara, ez? Orduan oso arriskutsua eta azpiko lehenagoko lana egin gabe eta aldi berean Podemos ahulduta utziz. Miren Gorrotxategi berriz ere adierazi du elkarrekin juteko asmoa edo gogoa edo ez dagoela itxita eta Alba Garziak argi eta garbi esan dio ate hori itxita dagoela. Beraz, ea orokorren Ezker Konfederalaren botoak badoazen bestelako ezker subiranista direnengana, edo klasikoki alderdi sozialistaren gana, gertatu den bezala Galizian, edo eutxiko dioten esaten duten 3 horietara. Baina azkeneko 5 urtetako ezakitzen bat bostez, agian 8 urtetako bilakaera ikusita, irabazi zuten toki elektoral hori galdut bat eman daiteke, bai. Bide horretan, pentsatzen dugu gainera, Abalosen auziak edo behintzat Koldo Garziaren auzi horrek ez duela honik egingo alderdi sozialistaren irudian, ze normalki estatu mailako erreferentziak dira, ez dugu uste neko handu ezakalako indarra duenik, baizik eta Sánchezen osasunaren arabera izango direla emaitza horiek, ez dugu tarte handirik Maider, baina ez dugu aztuko, gaurko ez baldin bada beste baterako. Etxebizitza legeari helegitea aurkezten diola, Jaurlaritzak bere azkenetan. Eta egunotan, Donostiako metroaren inaugurazioa, transferentzien auzi hau, badirudi, ez dakite Urkulluk itxaron duen, ez duen beste aukerarik izan, ala hau ere zertxo bait pentsatu ote zuten, eta deialdi hau jokaldi hauekin ornituta ekarri. Aintzat hartuta, erretiro hartuko duten ugari direlako, Arriola bera, azkeneko gauza inauguratuko duena, ziurrenik, baina berarekin batera, bai Egibar, bai Idoia Mendia, beste hainbat, erabateko erretiro hartzekotan, batzuk parlamentutik, baina beste batzuk ustez behintzat politika lanetik. Bai, hemen bi gauza lagu izateko, bat ja zegoela transferentzien kontua, beraz, nahi baldin bada altzaidio antatu Urkulluri, baina lehenagotik ere iragarrita zegoen zerbait da, beraz, nahiz eta hauteskundeak iragarrita aldez horretik bagenekin otsailean gertatuko zela, beraz, hori ere aprobetxatu daiteke, ez da Urkulluren kudeaketa ona edo, jara aurre ikusita zegoela alderdi sozialistarekin zeukaten taiminean. Eta gero, lege guztiak onartu ditu, hori bai, azkeneko urtean, ohikoa baino lege gehiago eta hori Urkulluren gobernuari altzaio honetxe edo nolabait konsen gainera onartutako legeak izan dira, ez orde autogobernuarena, gogoratu behar, bilegegintzari dara matzatela estatutu berriaren legea hozinik, beraz hor badago atasko handi bat, eta etxebizitzaren legearen
implantazioari dagokionez eta Eusko Jaurlaritza jarritako helegiteari dagokionez, esan sekulako kalapita politikoa dela, gobernua osatzen dute alde batetik legea onartu dutenak, alderdi sozialistak, eta bestetik Urkullu dago, Urkullu alderdi jeltzalea dago, esanaz ez horri elegita jarri behar zaila, beraz horrek ez du osasun ona adierazten haien arteko harremanean. Eta bukatzeko uste EH Bilduk indarra handia jartzen dula politika sozialetan eta liberean EAJ egiten kanpaina autogobernuaren bentiari egite hortan, Maider, uste dut gainera ez zaitugula oso ondo entzuten justu oraintxe, Donolare, adierazten ari zaren ideia hau errematatze aldera gaurkoz behintzat. Galdera ikurra zarriko diogu baita ere Renferi dagokion transferentzia hori aldiriko trenena, eta hor bada olako propinatxo bat badator, 300 milioikoa. Akaso zer ikusi izango du Donostia eta Bilbon abiadura handiko trenaren iritsira horretarako sosa faltan, eta sukalderen batean hori ere adostuko tezuten. Ez gara gaizki pentsatuak izango? Alabai. Tira, hori beste bat erakutziko dugu, Maider, bukatzaldera etxanon pixka bat. Galdetuko dizut, zure kritika, lilura gorde ote duzun, Gorka Urbizuren zuzeneko horretara helduta, tira etxoen pixka bat guazen berreskuratzera. Gorka Urbizuk zer dakarren, hasiera bat, kontzertu bat, Gorka bat. Irten bide eta guk zintzo, Gorka Urbizuk ala eskatzen zuen mesedez aukeran, ez derrigorrez, baina sakelekoak, dispositiboak gorde baditzak ezue, eta zuen lilura horri ezakit, ernaltzen utzi. Gaizka Izagirrek Twitterren sartu denarekin geratuko gara, bukarako txalo batzuk, eta segidan Maideri galdera lilura hori ze puntutan daukan. Blues kontzertu bat izan, baina badakizu alakoetan, baliatzen dutela musikariek bukaerako zera horretan beste, mundu batean kokatzeko, zenolako arrastoa zaporea utzi ote zigun asteburu honetan Gorka Urbizuk. Badakigu Maider Galardik ahalegin egin zuela eta sare sozialetako magiari esker lortu zuela, bere sarreratxoa, Maider, pozten gara, eta okerrez pagara, igande arratsaldeko, zuzeneko mankizunen izan zinen, orain bai, zure iritzia, kronika, zure lilurometroa ze puntutan da, Maider, ze iruditu zitzaizun? Oso polita iruditu zitzaiten, uste hoi dala hitza polita, eta uste lilurometroa zehola, jende guztia zehola pixka bat, ezakita aurreko egunetan ere hola izan zen, edo zan igandea zalako, baina jendea zeon oso begira bezala, ez? Ba, ezakit, giroa zeon zai bezala eta begira. Eta nik gogoa dakatena da, aurrengo kontzertu baterako mugimendu pixka gehiago eta kantu pixka gehiago egiteko publikoak ere, baina polita bezala izan zen oso polita, eta bai gogoa dakate beste batea joteko. Ba, ikusten duzue, Maider Galardi errepikatzeko gogoz, eta oraindik ere estreinekoz zeuen sarrerarekin zain zaudetelako, ez dizuegu izorratuko asuntoa, eta ez dizuegu spoilerrik egingo, badakizu hemen berezik gaiztoa garela, baina geure jatortasun dosi txiki hau gaur geurera kartzea erabaki dugu, eta ez dizuegu sekreturik aurreratuko. Desazeleratzeko gonbitea dakar Gorka Urbizuk, bere esango dugu instalazio honetan, ikusi duzu egoltza gainean Gorkak berak. Jakinarazi du sareetan,
taldeko partaideak zeintzuk dituen. Anarik bezalaxe obra berea da, baina taldeak garrantzia du eta aurreratuko dizuegu zertxo bait parte hartze berezia eta ukitu berezia ematen diotela benetan. Maider Galardi, mila esker geurean izategatik beste aste batez. Zuei, hurrengo astera arte. Eta gainontzeko izue, ETV-ko irudiak direnez, errua ez da gaurea, spoilerra baldin bada EITB taldearena izan da, guk hortik hartu du, baina badaukagu materialtxo bat aurrera xeago ekarriko dizueguna lehenago. Joan zaitezte zuzeneko horietaz gozatzera, bizi eta maitatu musika. Alaxe, amaiera aldera aldu gara, baina urte hurren berezi bat gaur gogora ekarri eta lehenago ere aitatu dizuegu zinemagintzan, sorkuntzan, garai ezberdinen errelatuaz ari garen garaiotan, bestelako garai eta gertakari historiko batzuk gogora ekartzeak ere zenolako garrantzia duen, eta geurea da garaipena belodromoa betezeneko kontzertu eta bizipen historiko hura, belaunaldi oso bat, blaituta geratuta utzi zuen ekintza edota kontzertua izan zen, eta neu horriaken garaipen handi bat, ez da ez gutxiagorako ere Galindo teniente koronelari auzitan irabaztea Intxaurrondoko Guardia Zibilen buruari. Tira, katuak ihes egin eta garaipena lortu zuen eta ospatzeko aitzakia benetan ederra izan zen, garai zailak izanik ere. Gaurkoz beraz hori bera ekarrena izan dugu gora, eta pixkanaka bagoaz, badakizue, egunero hemen kolpez kolpe antenatika, eta astelenetik ostegunera, eta asteburuan berriz kolpez kolpe berezia. Mila esker, hor bestaldean izategatik beste bain ere, badakizue, gu bihar, zintzo, bihurri, jator eta fidagarri hemen bueltan izango gaituzuela. Gabon basa. Negu gorriak, geurea da, garaipena! Izan estegi, igarra, ez du ideak, defendatzeko itxialdiaren garra, bega eta baina, hau da aukeran, dagoen bide bakarra, sufrimentuak, kendu daieta, sufrituz kendu, beharra, negu gorriak eureatek garaipena, negu gorriak eureatek garaipena, negu gorriak eureatek garaipena, gorriak eureatek garaipena, bai! Gorrizko hate, errate jorrek, blokatela, ematen du, baina kolpatuz, eta kolpatuz, horta bizkio dekendo, erraietatik, ez da batek, montatzen du, airean joan, eta artean, gozer bortik bat joten du, bioz barneko, zuak orduan, gorriotan, urtu!